Bai, kaixo... Entzuten didazu? Itxaron, ez zaitut ikusten. Vale, listo. Lur? Zuetzara Lur? Baina zenba jende dago hor. Ai, Ema, berriro konfunditu naiz? Ai, asko sentitzen dut, benetan. Baina, itxaron pixka bat. Zuek nungoak zarete? Begira, enai sekulan izan. Baina beti nahi izan dut joan, Aizue, agian aldi da zue lagundu. Ez daukezue presa hundirik, ez da? Gainera, ligatzen ondo moldatzeko itxura daukazue. Kontua da laguntxo bat ezagutu nuela Instagramen. Eta elkarrengandik urruti bizi garenez eta gidabaimenik ez daukagunez, bideo deiak egiten ditugu. Eta bera, markinarra da eta euskara oso aberats eta politia dauka. Eta niri aldiz, iruditzen zait askotan hitzak falta zaizkidala. Ligatzeko orduan batez ere. Gauza oinarrizko honetik hasita. Adibidez, zuek me gustas nola esaten duzue? Gustatzen zatzaizkit? Ona, erabiliko dut. Eta liatu, badakizue, musu eman, baina mingaina barruraino sartuz, ez dago modu hobeagorik hori esateko? Bale, ados, apuntatuko dut. Eta, ja hasi zaretela, ze ona zauden esateko, ezaki badago antzeko zerbait, baina pixka bat originalagoa dena? Begira, ez du sekula lehenago entzun. Eta aholkulari onak zaretela aprobetxatuta, zer esan halko nioken nik Lurri horrela pixka bat pizteko. Ez dakit belarrira esateko moduko esaldi bat, edo... Buruat zaizu ezer? Ez dakit seguru hori gustatuko zaio. Pentsatuko dut erabilio ez. Ikusiko dugu. Ara? Begira, Lurrari zai deitzen orain bai. Bueno, ea nola amaitzen dudan honekin. Aizue, eta zuei eskerrik asko, benetan. Zaindu eta ondo izan. Ale, aio!